Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Atal honetan Vallespin eta P lerroez mintzatuko gara, Pirinioetako mendian sortutako defentsa lerroez, hain zuzen. Gerra hasieratik, bando nazionalak Frantziako mugak ixtea erabaki zuen. 1939an, gerra bukatu ondoren, Vallespin lerro defentsiboa eraikitzea erabaki zuen. Naziak garaituak izan ondoren, lerro hau eraikitzekoa zegoena, P lerroan bihurtu nahi izan zuten, beste bigarren lerro defentsiboa. 1939an, Vallespin lerro defentsiboa eraikitzen hasi ziren. Nafarroan eta Gipuzkoan bunkerrak eraiki zituzten Frantziatik etor zitekeen inbasio hipotetiko bat geldiarazteko. Gerra zibila irauten duen bitartean, bai, frankismoak, ja momentu horretan ja Franco ja lortu zuen boterea, beti izan zuten nolabait ere asmoa, Pirinioak fortifikatzea eta muga zaintzea. Bai, azken batean ez zekitenez frantsesek ze nola arituko ziren edo sartuko ziren gerran, orduan, ja 37tik badire nolabait ere aginduak, muga vigilatzeko edo muga gotortzeko edo posizioak prestatzeko, eta kasu honetan tokatuko zaio, Donostiko Vallespin koronelari, bai, ingenieroetakoa, obra hauek zuzentzea, bai. Egia da, gerra iraun bitartean ez dela gauza haunitzek egiten, baino ja gerrak itzen denean 39tik aurrera, batez ere 39 eta 40garren urteetan hor bai, egingo dituzte lanak, bai. Eta kasu honetan, Vallespin, honek, Gipuzkoako eta Nafarroako, eremuak, nolabait ere fortifikatuko ditu, eta horregatik, Vallespin fortifikazioa deituko zaio bi urte horietan egindako lanei. Vallespin, lanak, 39an hasi ziren, baino ikusita Bigarren Mundu Gerraren bilakaera, kasu honetan Frantziaren ondorapena, 1940ko uda horretan, kasu honetan, frankismoak erabaki zuen, lan horiek, mantsotzea eta rekurso gutxiago sartzea, bai? Horrek eragin zuen, lan batzuk bai segitu ziren, baino gehienak, nola alemanek okupatu zuten Frantzia, ez segitzea lanekin. La línea Vallespín, que se suele conocer habitualmente, en realidad los militares le llamaban la organización defensiva de la frontera pirenaica. Entonces es un proyecto que se comienza prácticamente a desarrollar desde el año 37 por orden de Franco y para ello organizan la Comisión de Defensa de la Frontera Pirenaica, que está formado por militares, ¿no? Varios militares, y quizá uno de los destacados, que es el que le acaba dando el nombre este que se conoce, es el coronel Vallespí, que era jefe de ingenieros, pero luego participa, por ejemplo, también, otro coronel, Goikoetxea, que era conocido porque fue el que diseñó, por ejemplo, el cinturón de hierro de Bilbao, aunque luego traicionó a la República, se pasó de bando y también participó en el diseño de esta línea y en su dirección. Pues las condiciones al final de construcción de estas estructuras pues fueron bastante penosas. El propio contexto, ¿no?, que se construyó entre los años 39 y 40, pues ya era una situación de bastante penuria generalizada del país, pero luego pues la característica principal de esta fortificación es que la principal mano de obra fueron batallones de trabajadores. Entonces, pues al final eran prisioneros de guerra, represaliados, desafectos. Entonces las condiciones de trabajo, ¿no?, que sufrieron para construir todo esto, pues eran muy penosas, ¿no? Había pues desde escasez de alimentos, malas condiciones de alojamiento, ¿no?, porque muchas veces eran pues campamentos improvisados que luego se van desarrollando, pero eso, pues que al principio eran prácticamente chozas, ¿no?, chamizos hechos de madera en malas condiciones. Y además teniendo en cuenta que es fortificación del Pirineo, ¿no?, que entonces la climatología de por sí tampoco ayuda. Pues, bueno, unas características de esta línea es que principalmente se centra en defender lo que son las vías de comunicación. Entonces el grueso de los trabajos se desarrolla en la frontera, en el área del País Vasco y Navarra, aunque luego, bueno, en otras partes del Pirineo también se hacen construcciones, en la zona catalana, incluso alguna cosa en Aragón. Y eso, pues el principal elemento son búnkeres bastante grandes, ¿no?, con casamatas unidos por pasillos subterráneos bastante grandes. Pero eso no son las únicas construcciones. Una parte muy importante de los trabajos, que además son los trabajos que más allá del año 40 se siguen desarrollando, son las carreteras que para los militares tenían valor estratégico, que principalmente buscan unir los valles que suelen estar orientados norte-sur, poder unirlos de este a oeste, para permitir una comunicación más fluida, pues de un valle pirenaico al otro, y sin tener que bajar hacia el sur y alargarse. Luego también hay, pues, construcciones de campamentos, pues, tanto para alojar a los batallones como luego a los soldados, puestos de observación. También hay trincheras excavadas directamente a cielo abierto, con nidos de ametralladora, porque eso, no en todas las zonas se construyen búnkeres de hormigón, sino que hay, pues, zonas que tenían un valor quizá estratégico un poco menor, pues eso, buscan también defenderlo simplemente con trincheras excavadas en terreno. 40. hamarkadan alemaniarrak mugan ziren eta bunkerren eraikuntza gelditu zuten. Hala ere, inbasioaren aukera hor zegoela eta bunkerrak eraikitzen jarraitu zuten. P lerroa edo Pirinioetako defentsa lerroa. Bigarren Mundu Gerraren kasu honetan testuinguru horretan, alemanek gerra galtzen hasten direnean, bueno, nolabait ere frankismoan eragin zuen berriz ere Pirinioetako lerro edo fortifikazio horiek hastera, bai? Orduan hor hasiko da P lerroa deitzen den proiektua, eta lehenengo aginduak ia zeuden, edo nolabait ere lehenengo lanak hasiko dira 44. urtean. Bai, egia da, Pirinioa fortifikatua zegoela lehenago zati batzuk bederen, edo ja obra hauek hasia zirela, eta izango da, pues, nolabait ere, elkartzea eta hasitako obra horiek bertze batzuekin nahastea. Orduan, pues, 44 horretan ikusten denean, aliatuak iristen direla Frantziara, bai, no, justo 1944ko ekainean hor dugu, Normandiako lehorreratzea eta Frantziaren, nolabait ere askapena aliatuen partetik. Orduan, pues, frankismoak uste zuenez aliatu horiek, bere kontra joango zirela, pues, bueno, pentsatu zuten, rekursoak eta sartu behar zirela Pirinioan, eta hor hasi ziren, P lerroa egiten. Noiz arte segitu zuten obra hauek? Bueno, pues, egia da, 1950. hamarkadarako arte badugu lan horiek egiten edo proiektuak segitzen dutela, Baina egia da, pues, 1947, 48 urte arte edo ikusten denean ja aliatuak ez direla sartu behar eta gerra hotzaren testuinguruak baldintzatzen duela guzia, asko lan hauek gelditen dira bertan behera edo ez dira amaitzen, bai? Eta, berriz aurreikusita zeuden 10.000 bunker baino gehiago egitea, eta historialariek eta pentsatzen dute, 6.000 inguru edo eraikiko zituztela. Armada hasiko da P lerroa prestatzen, erran bezala, 1944ko urte horretan, eta kasu honetan bidaliko ditu mugara, regimientos de fortificación deitzen direnak, bai? Kasu honetan ingenieroak eta zapadoreak izanen dira lan hauek egingo dituztenak, eta kasu honetan, erabiliko dituzte ere, langile batailoiak, bai? Baztanen kasuan, adibidez, Regimiento de Fortificaciones número 1 ibiliko da, eta bere barnean egongo da langile batailoi horietako, lehenengoa, bai? Kasu honetan presoz osatua. Haunitzetan, nolabait ere preso espezialistak edo erabiliko dituzte, kasu honetan, konstrukzioan ibilitakoak edo minetan ibilitakoak, ze azken batean, fortifikazio hauek gehienak lurrazpian egin behar zirenez, Leon, Asturias, Kantabrialdeko meatzari, ez, gire tokietako jendea edo presoak erabiliko dituzte eta, lan hauek egiteko. Baldintzak zein izanen dire? Kasu honetan baldintzak, arras gogorrak izanen dira, azken batean, presoak zirenez, igual zitzaien agintariei bereiekin zer gertatzen zen. Gosea izanen da egunerokoa, gosea aunitz pastuko dute soldadu hauek, soldadu preso hauek, eta baldintzak ere, zonalde menditsuetan egingo dira fortifikazio lan hauek. Orduan, pentsatzen ahal duzuenez, neguan zer nolako baldintza gogorretan, ez, hotza, euria, elurra, horrek guztiak baldintzatuko ditu lan hauek, eta, bertzetik ere agintari hauek ere disiplina ezartzeko soldadu preso hauen artean, erabiliko dituzte metodo arras gogorrak. Eta Baztanen kasuan adibidez baditugu, bizpahiru kasu, nolabait ere fusilaketenak, badirela, ez? Erratzun fusilatu zituzten bi preso, eta Amaiurren ere badago bertze kasu pixkat ilun bat, baino bertze fusilaketa batekin. Pues la línea P, que es como coloquialmente se le conoce, en realidad los militares siempre le llamaron Organización Defensiva del Pirineo. A diferencia de la primera fase de fortificación, esta que se inicia a partir del año 42-43, ya va dirigida por la Junta de Defensa y Armamento de Pirineos Occidentales para este área. Hay un cambio profundo en la organización de la defensa del Pirineo. Entonces se intenta ya abarcar todo lo que es la frontera pirenaica. Entonces, en lugar de priorizar la defensa de lo que son las carreteras o vías estratégicas, que también se defienden, se intenta defender todo el área y se estructura a través de lo que llaman centros de resistencia o núcleos de resistencia. Al final, cada núcleo de resistencia viene a ser un área geográfica del terreno con cierto valor estratégico, ¿no? Ya sea a lo largo de un valle o un punto de comunicación, en el que se crea como un área que suelen ser más o menos circular o ovalada, y dentro de ese área que tenga una serie de estructuras, suelen ser entre 30 y 50 búnkeres de diferentes tipos, ya sean de ametralladora, de cañón contracarro, de mortero, refugios, que están pensados para defenderse a sí mismos. Son como una especie de islas dentro del terreno que puedan defenderse a sí mismas con un número concreto de soldados, que suele ser un batallón. Y también se estructuran a lo largo de la frontera, pero también en profundidad. Digamos que hay una primera línea quizá muy pegada a la frontera y luego todavía hay como otras dos o tres líneas de centros de resistencia en profundidad, que pueden penetrar hasta 30 a 40 kilómetros. Bueno, lan hauek egiterako orduan militarrek pentsatu zuten edo ikusi zuten toki batzuk erresagoak zirela erasotzeko. Orduan nolabait ere fortifikazio hauek batez ere lepoetan eta bideen inguruan eraiki zituzten, bai? Gero eta toki malkartsuagoak edo mendi altuagoak diren tokiak, pues adibidez, Pirineo erdialdeko mendiak eta abar, pues zonalde horretan askoz ere fortifikazio lan gutxiago egin zituzten. Aldiz, pues, Nafarroa eta Gipuzkoa, pues, erresago denez, Frantziatik sartzeko, pues, orduan lepo horietan fortifikazio lan handiagoak eta nolabait ere sakontasun handiagoak egin zituzten. Ez bakarrik justo muga-mugan, baizik eta pentsatzen zuten erresistentzia hori nolabait ere fasetan edo eskala diferentetakotan edo eskalonatu egingo zutela, eta orduan, pues, bueno, pues hasieran bai, mugaren ondo-ondoan, bunkerrak egingo dituzte, baino gero eta bideen inguruan, gero eta barrurago, pues gero eta fortifikazio gehiago egitea aurreikusi zituzten. Baina, bueno, horren bezala batzuk bai egin zituzten, baina aunitz gelditu ziren egin gabe. Bueno, ezaguna da, Nafarroako iparraldean, bunker asko aurki ditzakegula zenbait haranetan, eta duela 3 urtetik hona, urtero antolatu ditugu auzolandegiak gazteentzakoak, bunker hauek berreskuratzeko. Hala gertatu zen Auritzen, iaz Errazun eta aurten Beran. Eta asmoa da ekitaldi hauekin jarraitzea. Horrek balio du, nolabait ondare hori berreskuratzeko eta, batez ere, bi aspektu azpimarratzeko. Alde batetik, horietan, gatibuek parte hartu zutela, eta bestetik, nabarmentzeko zeintzu izan ziren frankismoaren lehentasunak, gabezi handiak, gertatzen ziren, gerra oste horietan. P-lerroa azken batean, pues, bueno, nazioarteko testuinguruengatik ez zenez erabili, pues, bueno, pues ikusi edo bere balorazioa militar ikuspegitik, oso zaila egiten da. Ze azken batean, pues, bueno, pues badirudi teknikak eta, hemeretzigarren mendeko pentsamendu batekin edo egin zirela, eta nolabait ere obra hauek ez zirela gai izanen, pues, Bigarren Mundu Gerrak erakarritako irakaspenak, geldiarazteko. Bai, orduan, nahiz eta bideak eta lepoak eta hor defendatu, pues, haunitzek pentsatzen dute ez zutela deustarako balio izanen, ze, bueno, pues, Bigarren Mundu Gerrako teknologia militarrak izugarrizko berrikuntzak ekarri zituenez, pues, bai parakaidistak erabiltzea edo bai desenbarko anfibioak egitea, pues, orduan, pues, ustezko aliatuen ustezko eraso bat, geldiaratu behar baldin bazuen, ez zagon pentsatua, pues, Donostin desenbarko bat edo Galizian desenbarko bat egiten bazuten, ez, geldiarazteko. Horregatik pentsatu da, pues, bueno, pues, izan zela bai kriston lan faraonikoa, baino, pues, seguraski, bere funtzio militar hori ez zuela beteko, benetako gerra baten aitzinean. Bueno, al final estas líneas defensivas, ¿no? Pues realmente responden a una época que era sobre todo eso, pues desde los años 30, 50, de, pues el militarismo, ¿no? que estaba imperante, tanto en España, ¿no? como en toda Europa. De hecho, es una moda que no se da solo aquí, ¿no? se da en España, o sea, perdón, en Europa también. Y realmente es curioso que aquí, claro, pues con la dictadura hubo muchos años de absoluto silencio, ¿no? y de secretismo, que era una estructura muy desconocida y mucha gente pues prácticamente no tiene ni idea, ¿no? Igual por el monte sí que has ido y te has ido encontrando búnkeres o demás, pero no es difícil darse cuenta de lo enorme que fue todo aquello y aún así, o sea, y luego es una obra que tuvo unas implicaciones. Pues, no sé si gravísimas o no sé cómo se puede decir, ¿no? Muy socioeconómicas muy importantes, porque es una obra que se ejecutó recién terminada la Guerra Civil hasta bien entrados los años 50, o sea, en los años quizá de la posguerra más dura, ¿no? Y de mayor escasez económica, y aquí se estaban invirtiendo miles y miles y millones de pesetas, ¿no? Y sobre todo materiales necesarios para la reconstrucción del país, ¿no? Ya sea hormigón, acero, la mano de obra de miles de, pues al principio batallones de trabajadores, ¿no? De prisioneros, y luego jóvenes que estaban haciendo la mili, ¿no? Soldados de reemplazo, que los estaban aquí volcando a un trabajo que además luego nunca tuvo ninguna función útil y acabó sembrando, pues, todas estas montañas de hormigón. Auritzen bunkerren ibilbidea aurkitzen dugu, errekurtso turistiko eta didaktiko bilakatu dutena. La idea de crear un recorrido de unas rutas de montaña que pudieran servir para visitar todos los búnkers de la zona de Burguete surgió, pues, cuando estábamos directamente haciendo la investigación de los búnkers de aquella zona de Navarra, de Burguete, Valcarlos y Roncesvalles, y fue, pues, tras consultar toda la documentación que había, o parte de ella, porque hay muchísima, en el Archivo General Militar de Ávila, la idea era cómo lograr una difusión a todo el mundo, ¿no? Si haces un artículo, pues, muy especializado, un trabajo muy especializado, al final va a llegar a un público muy reducido, pues, de investigadores, ¿no? O de gente realmente interesada, y nos pareció que la idea de crear rutas donde hacer tres senderos de montaña diferentes, pues que son muy bonitos, porque los búnkers al final dominan paisaje y son zonas, pues eso, de dominio de paisaje que son muy bonitas. En los búnkers, pues, podíamos colocar unas plaquitas QR donde ofrecer la información que nos ofreció la investigación. A lo largo del recorrido encontramos una casa de recepción de visitantes en Burguete, donde se muestran las tres rutas. Ahí te puedes descargar los tracks de cada una y tenemos los planos del monte donde van y una información básica de montaña, ¿no? Pues de dificultad, de kilómetros, de ascensión, de monte, etcétera, pues para que la gente sepa en qué ruta meterse, porque hay una que es bastante larga, no es muy complicada, pero es bastante larga, y las otras son más familiares, ¿no? Para que la gente pueda decidir. Y luego la información procedente de la investigación se coloca a través de algunos paneles en el monte que te van guiando, y luego sobre todo a través de unas plaquitas con unos códigos QR que están puestas en los búnkers, y a través del móvil, nos evitamos poner así muchos papeles en el monte, a través del móvil puedes acceder a la información. Entonces está muy bien porque es muy versátil, podemos ofrecer, además de texto, se ofrecen, pues, los planos, se ofrecen documentación original y en varios niveles de profundidad, con lo cual, pues, cada uno puede acceder a pequeños resúmenes y la gente más interesada, pues, la verdad es que tiene bastante texto para leer y enterarse muy bien de qué es todo este montaje. Yo al menos tengo localizados 146 búnker, repartidos principalmente en los barrios de Ibardin, Amelciaga y Lizuniaga. Las líneas de defensa las hacían principalmente protegiendo las fronteras y por eso principalmente están ahí, aunque también tenemos en el barrio Olá, en Suspela, Suspela Chiqui y algunos, si vierais detrás del ayuntamiento, es el primero que encontraríamos en el pueblo de Bera. Asier Gogortza argazkilariak Berako bunkerretako bisita gidatuak eta argazki erakusketak antolatu ditu. Hau izan zen 2010garren urtea, eta egia erran nere lanagatik, argazki batzuk egiteko egin nun aproba bat, hauetako bunker bat, gerrarako erabili ziren bunker horietako bat, kamara oskura edo kamara ilun bihurtu, eta horrekin argazki kanpoko paisaia argazkian hartu, eta esperimentu bat egiten hasi nintzen, gustatu zitzaidan emaitza, eta orduan hasi nintzen bunker gehiago bilatzen, nik ezagutzen nituen, nere txikitako garaietako batzuk, jostetan ibiltzen ginen bunker batzuk ezagutzen nituen herrian eta auzotan, baino, konturatu nintzen bazirela gehiago, eta hasi herrian bilatzen, galdetzen inguruko baserrietan, eta konturatu nintzen aunitz bazirela, eta erabaki nuen katalogatzea ere bai, zeren, ez dago, katalogo bat, herrian behintzat ez zegoen, eta lokalizaziorik ere ez zen erresa topatzen. Orduan hasi nintzen katalogatzen eta aldi berean argazkiak egiten nik erabiltzen nituen bezala bunkerrak. Eta pixkanaka hasi nintzen Beran, eta gero segitu nuen Baztanen, eta... Bunker horiek dokumentatzen ari nintzela, konturatu nintzen bazirela 100 eta gehiago herrian, eta udaletxeekin jarri nintzen harremanetan, eta aipatu zidaten modu batean, ondare hori, herriko ondare hori ere ezagutarazi behar zela, eta horren atzean zegoen historia, zen herritarrek ez zuten aunitz ezagutzen, orduan erabaki genuen bisita gidatu batzuk egitea. 2011ko uda izan zen edo, eta egin genituen 4-6 bat saio, asteburu desberdinetan, eta egia erran arrakasta polita izan zuten, etorri zen jendea eskualde guztitik, baina baita ere Iruñatik eta baita Bilbotik ere, eta bueno, azkenean jende batzuk badute interesa gai honetan, eta polita izan zen, ez, ilunetik argira ateratzea, obra faraoniko, gerrarako eraikitako obra faraoniko hori eta Beran dugun ondare hori. Normalean ere argazki lanak izaten dire arkitektura eta paisaiari buruz, bi gai horiek diren ere gaiak argazkiak egiteko momentuan. Eta kasu honetan, bunkerren gaian ongi ikusten da, ez? Batetik paisaia, bunker horiek daude prestatuak paisai zehatz bateri tiro egiteko, paisai hori zaintzeko, eta nik erabili nuen bunkerra, paisaiei argazkiak egiteko eta bertze funtzio bat emanez, gerrarako arkitektura horreri. Nafarroako gobernua memoria historikoa berreskuratzen aritu da azkeneko urteetan. Azpiegitura militar guztiek bazituzten bere planoak, bere txostenak eta oso dokumentazio zabala. Orduan, trama gabineteko teknikoek, bereziki Niko Zuazua eta Karlo Orsuza, Abilako artxibo militarrean aurkitu dituzte oso dokumentazio garrantzitsua. Pe lerroa egia erran nahiko gai ez ezaguna da, eta azkeneko urtetan egin diren zerbait lan eta kenduta, egia erran, publiko orokorrak ez du jakin, ze proiektu sekretu frankista hau bazegonik ere. Horregatik garrantzitsuak dira, gaur egun egiten ari diren, ez, berreskurapen plana eta, turismoaren ikuspegitik, hainbat bunker berreskuratzea egongo zen ongi. Cuando estudias en profundidad, pues eso, línea Vallespín, la denominada línea P, te das cuenta que fue un sumidero de recursos de todo tipo, no solo materiales, económicos, también humanos, que condiciona, creemos que condiciona gravemente, pues, la denominada posguerra, ¿no? Pues la recuperación después de la guerra y todas las repercusiones que la Segunda Guerra Mundial también causó por aquí, y además a todos los niveles, sumidero económico, sumidero de gentes, entre, pues, los represaliados, las quintas de jóvenes que tuvieron que venir a trabajar al Pirineo, que fueron cientos de miles en el fondo, porque hemos de pensar que se estuvieron construyendo sin parar búnkeres durante cerca de 20 años, por lo menos hasta el año 58, toda esta locura militarista que arranca en el año 39, donde, pues bueno, hay contexto de guerra, hasta el año 58 se siguen fabricando estos búnkers. Una reflexión que a mí, cada vez que estamos en el monte viendo mirillas de hormigón que nos apuntan por todos sitios, al final es eso, pues una paranoia militarista de aquellos años que puede ser una buena reflexión, pues para nosotros hoy en día, ¿no? Ahora estamos en una época de paz, afortunadamente, pero está bien que cuidemos que así siga siendo, y recuperar estos barracones, recuperar algunos de los búnkers y hacerlos visitables, pues nos puede servir para que sirvan de testimonio de una época pasada, pero que en el fondo corresponde prácticamente a nuestros abuelos. No estamos hablando de la Edad Media ni de siglos pasados, sino de 80 años atrás, y al final, pues nos gusta pensar que dejamos un testimonio válido para la gente que quiera acercarse. Bueno, memoria lanei esker, Fenomeno bat gertatu da eta gure lurraldean zegoen ondare bat, bueno, mespretxatu egin dugu urte askoz eta orain gure buruari galdetu diogu zergatik dauden egitura horiek gure mendietan, gure haranetan, eta zer-nolako sufrimenduak ekarri zituzten. Orduan, bueno, nolabait gure gure buruari egiten diogun galderei esker ere, beste nolako ondarea eraikitzen ari gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.